Kaixo lagunok! Kaixo! Albaola itxas faktorian gaude, eta gaur bizita berezia dugu. Hemen daukagu gurekin Steven, bera Micmactar buruzagia da, oso pertsona garrantzitsua eta oso urrutitik etorri da gurekin egoteko. Welda si bejimittu kalio nige ulau mubukeluek pasna milamuk soltiega milewogudia. Welalio. Berak esan du berea eta gureak herri txikia direla, baina oso garrantzitsua dela elkarren lagunak izatea munduko herri txikien artean. Steven, gure herrian Micmactarrak beti izango zarete ongi etorriak. Hoxe, maite zaituztegu! Gora, kolonetako mundua! Kue! Kue! Ulai mudi nige majurti Well Club Chess kalau sit kamu nige olagino hei mudi ni unamagi ni ana wada kudumudi nah wigutti meni uladet tandeli alnui sortiek tandeli klamp sedemek tandel ni majurtiek Wejia ulau sit kamu itu ninen unamagi. Tandeli alnui sortiek. Nah tanjua mau na megula. Nah ikan mada mega usit kamu ka ismilamu ka leo tinen sige bagilo. Sang du esa sue cho.